Xabier Berosategi, Gipuzkoako txapelduna, txapelketa baino lasterketa irabazita, zorionak, zer muzkunda lasterketa? Eskerrik asko, oso karrera poliki izan da, hemen etxeko bidetan, betiko karrera komplikatue, Lierni 6 aldiz momentu ero erasok, eta bueno, azkenen nahiko batea jauga bukaera, eta hemen azkeneko Lierni eta zeraien erabaki da karrera. Ekain polit baten bukaera, ez? Bai, oain arte ez nire pedalkolpe puntu hori harrapau, baina bueno, oain ja honekin konfiantza hartu eta hurrengok nola teatzen dien. Imaginatzen giroak arrasto utziko zizuetela zuei, nekatuta zaugetela, baina hala ere pedalka da ona hartu ezue on hastik. Bai, girotik bueltan bai pixka nekauta jaun nintzela, bai Gerbaizen eta Espainikotan ez nintzen oso ondo aurkitu, baina bueno, aste honetan nahiko lasai hartu dut, ondo errekuperatu dut, eta guain pedalkolpe honakin abil bai. Orain, imaginatzen deskantzoa nahiko dezula, baina bueno, helburua handiak datoz, hurrengo astean loinaz proba etxeko lasterketa nagusina, eta bueno, ustaia potente dator. Bai, hori da, loinaz proba, eta ja, itzulik ere badatoz, hasi que gogotxu datorreneako. Iaz, denboraldia amaieran hartu zenun pedalkalik onena, aurten alagartu dugu da? Bueno, ikusiko dugu nola juten da, baina bai, oaingoz, pedalko normalen uda garaien hasten naiz nire maila hona ematen, eta bueno, nola juten da, bai. Eskerrik asko, Xabier, zorionak. Bai, zuri.